Lagunok, ongi etorri txorienera, zuen sukaldaritza programa gogokoenera. Patrizia, hartzaldeon. Hartzaldeon, semauz? Ondo. Ze azkenean etorriko gara, idatzi diguzue gaina Patria Gonzalako horregun batzuk, eta nola La Palman da izan ginen da, badakizu orduen, Txiloe martxan dagoela berriro, eta guk olako bideia egiten ditugunean beti, noski, bertako menu bat ekartzen du. Nola ez? Eta menu egia da, La Palman oso ondo jandugu, duda neukan zer ekarri bertatik, baina bertako zerbait tradizionala ekarri dizuet. Hauntz haragia saltzan, eta honekin ingo duguna olako gofio galdarrastatu bat. Estra moduan, ekarri dut, ingo ditu papa arruga ditzen dienak, onak patata simurtuak, eta ero olako mojo pikoia. Segia da oso askarriten dela, eta bi horiek ingo ditu. Nola ingo dugun guzti hau? Aurrena, hauntz ez du lortu, Arkumeak ingo du. Bueno. Vale, balio digu, hauntzik, ebili nintzen, mugitzen da hori, baina hauntzik ez du lortu. Bueno, ingo duguna. Arkumea oliotan gorritu, kipula bat botako diogu, eskaia, baratxuriak eta ereinotza. Urarekin estali eta 40 minutuz egozingo du. Bien bitartean, beste kasula baten, kipula, azenarioa, baratxuriak eta pipergorria txiki moztu, erregosten jarri, eta behin hauntza egozidanean, barazki horietara gehituko dugu. Patxarrarekin busti, flanbeatu, La Palmako ardo gorriarekin busti, lehen egintako saldarekin, estali eta utziko dugu beste 45 minutu, ordu bete, einda egon arte. Hauntza bada denbora tardatzen du, Gero gofio galdarrestatua nola egingo du, hartuko dugu gofio hautza, irina, horri naziko diogu salda pixka bat eta hauntzaren saltza. Olako zemento lodi bat egingo du. Paparrua egiteko patata simurtuak, urarekin estaliko ditugu eta gatz pila batekin, eta irakiten utziko ditugu urgabe geratu arte, eta hor lurrean itxasten hasi arte, eta simurtu arte. Eta mojo pikoia egiteko, osagai guztiak, baratxuria, piperbina, piperrautza, kuminoa, ospina, olioa nasi, eta berrindu ingo ditu. Ondo, eta hori eta gero, beste rezeta bat egiten saiatuko gara. Neri azkarra izango da, ez toztu azezu denbora dikutzi, azkenian honek pauso asko dauzka. Bai, baina oso askarri ingo du. Ikusiko zu, lehenengo gorritzeana, tita, honi gazpizka bota gorritu, eta kontutan izan, beraiek egiten dutela, hau hauntzak egiten dute, baina hauntza. Ez haumia, guk Bizkaian haumia, antzumia, ez, horrekin ez, hauntzak egin, Hauntza sarra. Mendia nahi biliak, eta ondo. Esperientzia dauka, horkan hiletatik pasiatzen, eta... Horreati lehenengo komeni da, irekin aldi bat olan, egosketa bat aurreko baitea, ez? Berez, handik ekarri jozu bai, ardaua, patatak be handik ekarri txuzu. Ez, patatak die txorineko hortukoak. Abitua, txikitxue diezen ez, Ez, horrek gure alese jaso zituen, demoraldi hasieran da hor zeuden ja, simurtzen hasita egosi gabe. Baina, guk beste batera dingo. Hau da, Euskadi-Kanadi Connection. Yeah! Orduan, gatza. Bai. Piper beltzixat. Eta orduan ez tozu arkumia lortu. Ez, antzumia ez du lortu. Antzumia. Ingo arkumiakin. Bai. Oina, arkumia egia esan lortzea errexau bada. Bai. Haumia, hauntza lortzea, lagun bat baneukan, alesek lortu behar zidan, baina, denboraz pixkate larri gilbiltzan da, etxiran lortzeko, zuen harakinakin eritz egin da, beti erresagoa da, arkumea o ardia edo lortzea, ardiarekin ere inaldozu. Eta errezeta hau, handaztatu zinen, Txiloen ibili zinenian La Palman edo nundik datu? Bai, handaztatu gendun, aukera izan gendun bertan handaztatzeko, jatetxe batean, eta aurreneko hanbe hauntz gaztakin, eta hauntzara junda hauntz gazta egiten dute, eta daukate olako formato bat egiten dute hauntz gazta luzenga karratua, eta hori txingarretan erretzen dute. Parrian erreta sarrera moduan, mojo berdearekin guk mojo gorria ingo du. Mojo berdea aldatzen dana pipermina bota beharrean, martorria botatzen diotela beraiek. Dakizu abestia, ez? Mojo pikoiana. Ez. Bueno, gero kantakotzut. Bai, abesti baduka mojo pikon. Bai, mojo pikon. Ja, betxo, oi, Rosalia erosi dut, eta Rosaliak nahu edana, Gutxinaka. Irratian saiatu nintzen lengunean jartzen, da nire irratiak ukatu inzian. Esan zidan berak olakorik ez duela jartzen. Pazientzia. Bueno, zelan doia arkumia. Hau, ondo, hementxe, aztiro, erregosten, eta oin, esan dakoa. Salda bada, orduan, ez du eskara erotiko mosten, hau, kipula zati txikitan, ez ezer. Eta zelan ibili zinenan Palmako lasterketian, eta ondo geratu zinen? Oso ondo. Oso ondo. Patrizia Viteli, Zigor Iturrieta gaur egun korrika entrenatzen du hastian egun bat, erobi.
Horrekin nahiko. Lasterketa baino lehenago, asteak indituelan terreno ezagutzen, ibilbideak zautzen, bertan entrenatzen. Eta ala ere, 800 lagunetik 30 geratu nintzen, eta bueno, nire kategorietan, hau da, sarretan, txikietan lehenengo, baina veteranotan, 3, eta hor gauzat izan zen polita. Zer? Gauzat, veterano ze adinetik gora daba? 40 urtetik gora. Ah, bai? Bai, 40 bitarte. Laizter jauziko nazor? Auskalo. Bueno, kontua da, adin hortan, esan nien, azkenean, lasterketa batzuetan, bai iten da podiuna, lasterketa kategoria ezberdinetakoak, ez? Veteranoak, 50 urtetik gorakoak, eta dena. Eta hemen esan egin, baina egin izan bazan, duela 10 urte, elkarri mokoka ibiltzen ginenak podiunean ginela. Orduan, nahi du esan, bueno, lehengo rockero sarrak, lehengo mailan jarraitzen dugu, eta bueno, polita izan zen, ez? Oraindik beraiekin burruka, lehen lasterketetan, lehengo bigarren da 3 geratzeko burrukatzen genduen, da, bueno, veteranotan, lehengo 3 postuetan bukatzeko burrukatzen egon ginen. Eta polita izan zen. Bai, oso ez dakit, luzien zidan. Bai, ez politxa da, azkenean. Bai. Bale, hori hemen ura jarri dut, baina patatak bestea ontan ningu. Bai, patata simurtuak edo honek mojo pikoiakin jartzen die papa arruga, deitzen jakienak han, oso ospetsuak die, ez? Nik pentsatzen bot, Kanaria Luarteetako janarixen, beti etorriko jatburura, honek. Igual, hauntza ez gofioa bai, baina beti patatak eta mojo piko, eta hori sekula enazela Kanaria Luarteetan egon. Eta ditzen dute Kanarietako boilurra, Kanarietako trufa ditzen dute, eta ez da, Eta egia da, honek ez dira hango barietate bat. Han badauzkate, hainbat eta hainbat barietate, patata hauek txikia direla gainera, eta 5 euro, 6 euro kiloa balio duena. Badote papa negra, deitzen dana hori dala oberena, eta ondo ordainduta, baina oso krematxua da. Horiska bihotza, jaten xamurra, bueno, ikusgarria. Berez, patata elikagai merkia dela esatia, ez da Kanaria Luartetan pasatzen zehose. Baina kapritxo bada. Baina ona da, Patrik, ona da. Eta zer desberdintasun ikuste duzuran, patata txiki batzuk hemen hartzen baditzuzu edo, hango barietatia, zer desberdintasun ikuste duzuzu? Are krematxoa dira. Lehorraua moduan, hauek ondo aterako dira, nik uste dut segratu dira ja holan. Ze txorieneko edia. Hori da. Garrantzitsua, kiloko eskukada bat erabiltzen dute gatza. Bota behar zaio, baina beldurgabe gatza, hau da, 250 gramo. Gutxi gora hemen 2 kilo erdi daukat, eta pixatu egin dut, baina hemen 125 gramo. Eta justu estalin behar da, eta tapa inoiz ez da jarri behar. Hau irakiten hasiko da, eta lurruntzen jungo da ur guztia. Lurruntzen, eta eren bat geratzen zaigunean mugitzen hasi behar da, gatza eta itxasten juteko, eta geratzen dira holan simurtu, eta holan mama xarba, ni geratzen egin zen moden. Ez holan eskuak sartzen dut bainerian da, urberotan da, geratulan simurtutak, holan geratuko diaz? Holan geratuko diaz. Bueno, hoxe, hau martxan, MSG jarriko dut oin? Gero, hau egiteko behar ditugun barazkia, direla kipula, baratxuriak, azenarioa, eta piper morroi bat. Egonaiz behiratzen hainbat errezeta hangoak, eta hau egia da bertako sukaldaria pasazidan hau da berea, eta denak antzekoa dira, barazkiak batzuk aldatzen dituzte, baina piper gorriaz kipula eta azenarioa danak, eta baratxuria lepo, gaur behitu zen baratxuri. Hemen 4, hemen beste 4, hemen beste 5. Gara, zapore bizixia eukiko dago. Musuak emateko moduan, gero, Patrik. Bueno, baina, txiloeko lana atsegina da, politxa da, horra zoaiaz disfrutatzen dozu, ez? Korrika etxen dozu da, zuri asko gustatzen gatzun gauza bat, bisitatze dituzu, jatetxe daleku ezberdinak, eta gainera erakustatzu errazeteak. Bai, eta, behitu, hemen berezitasuna, orain arteko txilo baten esken duela, egin. Hor dakozu, Julio, ikusten dozu hor? A ber, erakutzeko Julio. Bai, hori da, puros Julio. Beitu Julio. Ikusi genduen, han Kanaria Uhartetan ohitura badago, tabakoa landatzekoa. Abitu. Eta naiz eta beraien ekoizpenerako erabiltzen duten tabako guztia, ez den han bertan landatutakoa, aukera izan genduen ikusteko prozesu guztia nola tabakoa lehortzen dan, gero tabako horrek paketeetan bildu eta urteak behar ditu, baina urteak, 5-10 urte ontzen, beraiek esatu dute, bakarrik ardoa ez da ontzen.
tabakoa ere ondo iten da, eta ero ostoiekin nola egiten duten, tabakoa nola biltzen dituzten, nola puruak nola biltzen dituzten, eta hor dauen lan eta prozesu guztia, ez? Da, oso polita, ni zigarroak eta holan gorrotu ditu, baina, egia esan, puru hauen usaintzen zen duen, eta bertan sartu eta usaik osoa zegoen, zaten hori, Dauka, kakao usain edo txokolate usain, ez dakite horrek, ez dakit usain erre horrek. Bai, beste bat eta... Dienaz oso tabako salia besta, baina honek tabako artisaboak eta dienak asko gustatzen jat usaintzia. Eta ze artistak dien, beraiek lantzenan, biltzen, eta ikusan mai batean, bakoitzak lan bat zeukan, lehenengoak hasierako oinarri egin, bigarren atxukundu, eta azkenengoa azken gaineko geruza politori jarri, eta kajetan da sartu, eta eta hauntzena berba itzen gaur ez dauku guantza, gaur aukimia dauku, baina hauntza bai dela oso elikagai haundixa edo garrantzia asko daukana Kanariar uhartetan, ez? Eta dauz arraza ezberdinak. Hiru dauzan. Hiru dauz. Bata da palmera arraza, dala hile luzia daukona da tupe bat daukona. Bertakoa, guk ezagutu genituen. Eta gaina hori da, esklusiba La Palma uhartekoa, ez? Bai. Rebeldia dia? Rebeldia? Bueno, han ibilizien saltoka gainera, bera, ez da izerda. Ez dia, hemengoa baino pixka txikitsua badi, baina oso politak, oso hiletsuak, eta oso politak. Baina palmera data ez dia igoko? Palmeta ez harritara, han harrixa, pillo. Palmera deitzen danez arraza, zenin Marrueko zenta. La Palmakoa dalako. Palmera. Pentsatzen palmera, igual, arbolana. Ez que zakit, Marrueko zeneta, igotzen die arganeko zuaitzatara. Da soia solan errepedetik egidatzen, eta ikuste dituzu holan arbolak, eta arbolen artean hauntz pila bat igota. Ikusi oso argazkixan noiz faitz? Eta zelako zuaitzari, ze tamainetakoa dira? Txikitsua di. Ez dien haundixak. Ez dien hemen txorien hor frentian dauzkogunak morukuak. Olakoak ez? Erakutzeko du argazkixak. Hoxe bat, arre falta. Igual, bidaliko eta argazki bat holan ipintzeko ze, hori jarte dago, zuaitzetan da, ara igotzen diese, algo fruituak jan itxe dituzte. Beraz, irakurri dutenean, palmera arrasakoak ziela, pentsa dut, igual honek, igoten di palmera eta ara goraino. Oso idilikoa da, zu pentsa hemen, irudi hori bikotearekin zuaiz baten atze, eta txori bat goian, txio kabarik, hau zat, Bai. Romantizismo guztia galtzen du. Bueno. Ez, olakorik, ez, palmakoa dalako da. Gero bestea zin, beste bada Tenerifekoa baita, ez? Bai, hori bai dala Tenerifeña. Hortik bai, palmera eta Tenerifeña, bai. Eta hori da, Tenerifekoa bakarrik, eta dauz, bai, iparraldekoa eta hegoaldekoa. Bai, ezberdina dira, bai, ze klima behaldatu iten da batetik bestera. Hori da, iparraldian dau ezetasun eta hotz gehiago, eta hegoaldian dau lehortasun gehiago, eta bero gehiago, orduan, bai, hauntzen arrazake bai, desberdina dira. Hori da gauza berezitasun bat, Kanariar uhartek badaukaten, ez? Zujun ezaren hontan, han aldea dago, eta da, beraiek esaten dute, da kontinente bat miniaturan, ez? Azkenean, iparraldean egon, hegoaldean aldatzen zara, egotetik horrelako oian tropikal batetik, La Palman ezagutu genuela, eta hegoaldean zaude, sumendiak, basamortu, hola pixkatana, lehorragoa, eta nola klima aldatzen den, hori, ordu bete kotxean alde batetik bestera joan da, ordu eta laur denero, ikusgarria da, eta... Eta ez da, zetan joan biher, hemen ez, kanpora, edo oso kanpora besta, ze hemen, Bilbotik hartza oso egazkin bada, 2-3 ordutan. Bueno, Afrikar arte da, 3 ordu. Horregatik, 3 ordu. Baina, ez dala, zuzenian egoten dala, orduan ez dala, besta asko, denbora asko da. 3 ordutan zauz, paisai baten guztiz desberdina dana. Orduan jopia bat disfrutatzen da zo. Bai. Bueno, azen horiak ipula, baratxuriak ez ditute moztuko, ingo dituguna da. Zapaldu. Txak. Badago beste arraza bat, dala majorera, nik hori entzun dut gaztaiagatik, gaztai majorero edo keso majorero deitzen dana, Kanariar uharteetakoa oso tipikoa, eta hori, hauntz hori majorera erabiltzen da esnekiak eta itxeko. Gaztarako, jogurretarako, nik hauntzan jogurra da munduko, geixen gustatzen gaten jogurra. Hauntzana, krematxua da, zapore gehiago dauka. Dauka zapore superbizia, nire daukat anekdota bat hori nire amakin, niri pila gustatzen jat, eta Kanaria uhartetakoa ez da ez dut probau. Baina, supermerkatutan saltzen da bena, eta nire amak esaten dagoa, probau zauenean, ematen dagoela, dala berdina hartzea hauntz bat, eta bizkarra txupatzea. Eta nik baina hori sekula injozuzuk edo. Eta horan,
sin más. Ez, egia da, Patri. Anekdota. Baina, bueno, hauntz gaztarekin berdina gertatzen da, ez? Hauntz gazta beste gaztetatik eta bai bereizten da pila bat, ez? Bai, usaia. Bai. Dauz, barrikan nire koinatua bizidan, landa baten ontuen, dau hauntz pila bat, eta usaintzen daia. Osa, urbiltzen zanean, landa horretara, usaitzen da, hori, hauntzan usaia. Dauka oso usai karakteristikoa, ez dakit? Hauntzak ez da, jakerra bai behintzat. Ni menditik ibiltzen aizenean, zeituen nabaritzen dut agar hauntzak inguruan da biz, akerran usaia, aizean nundi datorren horren arabera, ja, usaintzen da batzutan, baina 100 metro batzuetara, eta ez da, hemen didabil. Akerra hor da bil, eta akerran usaina da, bueno, hoxe, potentea. Bai, esan. Egia esan, Kanaria Ruarteak ezaute joena, horren beste harrikin eta aitzekin eta hauntzak, nik uste dut, hango animali oikoena normala da, eta ez daudena da, La Palma Uartean behiak ez daude, oso gutxi, eta behiak ez daukate, ardia gutxi, eta gehien bat hauntza daukate. Bertako terrenora eta hobekien da moldatzen dana, hauntza da. Behiak eta zelaiak eta ez daude, belarra jaten egoteko, eta holakorik ez daude. Bau da, edatuena, ez? Majorerua, aipatu dugun azkena, dauzka 14.000, azkenengoa errodan, 14.000 hauntz, eta dauz banatuta, uarte desberdinetan, bai Lanzaroten, Kanaria Handian, Tenerifen, eta desberdinetan. Betxu, hori nek. Gukangoa La Palmako ezagutu genuen, aukera izan gendun gainera, bueno, ez genuen ikusi, gazta produzioa eta nola zan, sasoiagatik, ez nerik eta ez zuten ematen orduan hauntzek, eta ikuioan sartuta aukera izan genuen ikusteko, hartaldearen eren baterolan, dena ez? Baina bitu, berezitasuna galdetu nion. Hemen, lehen txorienen hartzaiak eta hainbat aldiz etorri, ardia hartzaiak, eta guk hartzaiak nik gustatzea galdera hori, ez? Azuek zenbat ardi dituzu. Hartzaiak inoz ez dakiz zenbat ardi dauzkat. Gutxi gora bera. Laurehun da berrota hortik, ez dakite. Honi bota eta tak, exacto, danak, pasek izin, bai. Baina, bueno, zuk zela dakizu, kontau zen itxun edo. Igual esan gotu, 380 kontau. Baina, berak ez, mendian dauzkanak eta hori, eta beti esaten du, beti bate honbat hiltzen dala. Baina ez eta daki, berai ez euskaten 400 bat hauntz, eta bakoitzaren ama zeindan ezagutzeko gaizala bera. Bai? Neska gazte bat, artista, eta bakoitzaren, bakin nordan, bakoitza... Zuaitz genealogikoa da. Dena ezagutzez. Ondo. Bueno, hemen, ez dakit imanos, hemen goitik goiko Jon Mikel sartuko da hemen, ikusten da ura lurruntzen doala. Tapa inoiz ez da jarri behar. Lurruntzen ari da, eta pixkanaka simurtzen ari dira. Lurrundu egin behar da, era bat. Bestaldetik hemen erregusten dauzkagu, gero saltzan eiteko behar ditun barazkiak. Azenarioa, kipula, baratxuria, pipergorria, eta ereinotza, erramua, Gipuzkoan esaten duzuen modu. Eta hemen bestaldetik, egosten, gure arkumia kasu hontan. Orduan, hau, utzi behar dugu, esan dakoa, gutxi gora era, 40 minutur. Egosten, egosita honean, iragazingo dugu, salda gorde ingo dugu, eta haragia ona sartuko dugu. Gero, patxarrarekin, eta ardoarekin, La Palmako ardoa eta honen ardoaren inguruan itzein goizue baita ere, ze oso berezia da, Patrik usain du. Bai. Horrekin bustiko dugu, hemen lortutako salda erekin ere, eta beste 45 minutu utziko du. Eta hori egiten doan bitartean, patatak egin da izango ditu, eta jungo gara egiten, gero kofioa, eta gure mojo pikoia. Oso ondo. Ari dira, gatzaz eta bustitzen gure patata behia inda daude, baina hor dauzkate erakusteko zuerik egin bat, nola utzi behar zan, ia dena lurruntzen. Hemen, gure arkumea egosita. Arkumea ontza. Barazkia ja, erregosita ditugu, eta oin, patxarra botako dio hemen, eta flambeatu ingo du pixo. Kontu, Patri? Kontuz. Ikusto pekainak depilatze ditxutetxean, beraz? Zua, bueno, beti, bakizu, flambeatzen duzunean kontuz, eta batez ere, tapa bat beti eskura euki, handitzen bada tapa jartzeko, eta garrantzitsua, kanpaia, goiko kanpaia ondo garbia izatea. Ze, zuteak eta egoten dienean da, goiko kanpaia, koipe tantakekin egoten dalako, eta hemen gozuakin, goiko olioak, koipeak, zu hartzen du,
Eta, bueno, olakoak gertatzen dira, jendeari, jatetxetan da hori. Bai. Eta ardoa eta esan dugu, behitu. Patrik usain du. Usain berezia dauka honek ardoa, lehen. Pinu usaina. Bai. Hau da, bino de tea odeitzen diote, ez? Tea omen da hango pinuaren bihotza. Eta egur horrekin oso egur hona egiten dituzte bertako teiatuak, lurrak eta baita kupelak ardo hau ontzeko. Hau dana, ez? Eufrosina perezen. Bai, eufrosina upategian egon ginen, eta esan zigu, zerbait berezia La Palmakoa nahi bauzue, ardo hau erantzazue. Erosi, aurrena dastatu. Nik gomendatzen dizuet aurrena dastatzeko segia esan zapore berezia dauka. Hau ekin da daude, ingo dudana da, holan utziko ditu tapauta, hor bere lurrunakin, beroakin ditu. Fuertea da. Eta dauka, nietzako pinu guztua dauka, ordan badauka holan... Zapore berezi xa. Erretxinan puntua badauka. Eta hauntza ez daukogunez, honei emangotzau, palmako zaporia, palmako ardauaz. Euneko palmako ardaua erabiliko dugu, etxean, erotu gabe egitazu hau ardo gorri beltz batekin, bertakoarekin, ez zaitezte erotu, nik ez daukat, errezeta hauen, zebenetan goxua geratzen da, baina, zuen ardoarekin. Orduan, honi, irekin aldi bat, utziko du pixkat ardoa lurruntzen baita, eta ero hemen daukat, salda. Lehen egosteko arkumea erabiliduan salda iragazi indut, eta hemen daukat. Orduan, ona botako diogu, honek 5 minutu irakin indagero, eta utziko dugu sandako indagoen arte. Arkumea danez, ordu erdian nik uste dut inde izango dugula. Eta bestela, ardia bada, ordu betero beharko duzu. Eta ontsen bihuzu gofioa. Gofioa gero, saltza inda behar dut. Nahi eta nahi ez. Gofio galdarrastatu egiteko, beraiek normalean arrainan egiten dute. Eta egiten dute arrain fume batekin eta hori. Baina aragian ere inalda, eta egon ginean Tenerifen jangenuen aragiana, eta hemen ere jangenuen aragiana. Eta azkenean da, aragi salda pixkat, hemengo aragi salda, hemen daukadan aragi salda, harto irin horrekin, zerealen irin horrekin nazi, eta hemengo saltza. Eta geratzen dalako zemento antzeko bat. Ez que zementua, igual aldatu inbida, krema lodira, zementua ez da oso erakargarria. Egolan ez da oso saltzen ez ebez. Bai, eurek, han esan zigo, esto es cemento canario. Horrela esan zioten dauk, bueno... Sobraten da nian, holan etxiek paretak tapatekota. Hemen aipatu izan dugu, hau arroz glutaminosoa, horrekin, horko arresia, txinako arresiko atalak, badaude horrekin egindako, beraz? Horregatik da alde batetik jauzten da horrek arrozan aldie. Igual arrozan aldie ez da. Batek daki. Bueno, han gof, normalian itxeko mojo pikoia, beti iten da, motrailuarekin. Esaten dut aldala, irabia gailuarekin ez egiteko, ala ere ez da pekatu morkatala eta usten dizute egiten. Bai erabiltzen dute hango piper bat, pipermin berezi bat, deitzen dela, izen oso itxusia dauka, eno esaten. Eta nik etxean dauzkan honek aji horiak, perukoak, eta hauek ere niko pikantea direnez, hauek erabiliko ditu, bildur gabe. Eta estia horiak, horreixa dia. Ja, bai, baina ura neko horiska egatu da, Orduan, hau botako ditugu hemen, eta ero jungonez ikusten ea gehiago behar duten. Oso ondo. Batxuriak, esan. Eta La Palman, egon zarenez, La Palma mundu osoan hauan zauen oindala urte bete sumendiagatik, eta ikusi oso zelen ikusi osoan egoeria aldatu da, jendea badabil errekuperatzen. Aukera ukin genuen, hor, hasieran esaten zuten, Cumbre Vieja ingurua za, Tajogaite, deitzen da, sumendia, Tajogaite, eta ikusi genuen dena, nola, erori izan guztia, itxasoan nun sartu zen, junginen aukera izan genduen pirauakin juteko itxasoa erori izan tokira, nola lurra irabazi duen, lurra, hor lurra ez da sumendiaren laba gogortuta, La Palma uartean nola handiagoa dan, hori ikusi genduen, aukera izan genduen, lehen kraterra dara orain, dala mendi bat, 400 metroko mendi bat egin da. Lehen hori izan lautada bat, eta hortik atera zan, kraterra hortik hasi zan laba botatzen, eta 400 metroko mendi bat egin da, toki berdinean. Ikusgarri eta oraindik, guk ikusi egon ginenean, botatzen zegoen oraindik, gaza botatzen ari zan. Bai, da orduan ezin zineten urbildu, ez? Ikusi biriso baterako ezin da urbildu, pirauakin bebai, bertatik 200 metrotara gehien gerturatu alzara, han ezin da badago bide bat irekitzen ari direna, laba itxasora juntzen bidetik, hor ezin da kotxea inoiz gelditu, eta bero egiten du oraindik, badaude tramo batzuk, lehioa ireki, eta bero egiten duela. Eta eskua jartzen bozu errepide gainean, igertzen dozu. Errepide, ez kanpoan lehioa ireki, geldi ezin da egon. Eta nabaritzen da beroa, eta gaina kartela daude, kontuz beroa. Orduan, broma gutxian.
Bai. Kuminoa, aleetan, koilarakada txiki bat, piperrautza, koilarakada txiki bat, gozoa kasu honetan, eta ospina. Eta berdia ingo zan, martorrixakin, ez? Pipar berdiakin, eta kuminoakin. Ez piper berdia, ez piperrik ez da botatzen. Ez da piperrik botatzen? Bitu, pentsatzen gorrixan piper gorrixa da berdian piper berdia. Ez, martorria erabiltzen da, ero persian egin alde da. Usten dizute baita persian egiten. Baina, bestela hori, ospina, oliba horia, eta hau normalen motraioan txikitzen jun behar da, baina, bueno. Guk askarra bingo dugu hau. Guk askarra bingo dugu, euskalduena, eta, bueno, parkatu lagun palmeinoak, pekatu egin badu. Lurrundu zaigu gure ardoa eta jak. Ontsa saldatxua. Saldia. Listo, tapa jarri, eta beste, oixe, ikusten jungora, biguna dagoenean, ordu erditik gora seguro, nik uste dut 40 minutuan egin da izango dela. Eta hau izango da olio bota diot, den ez dio botako, eta ero pixkanaka jungo naiz botatzen behar duen ala. Baina hone pikatzen du, Patri? Bai, nik ez dut ekarri hasi barko nahi nire horrako koiare bat edo zerbait... Abixatzeko. Ni bakizu posik, pikatzen badau posik nahu. Bai. Beraz, ondo pentsatzen jat. Bai. Ez dakit aukerarik izan duzun Kanariar uhartetan eta egon zarenean guantxe kulturan aztarnarik edo ikustea. Ze guantxe kultura da, bertako kultura Espainian konkista baino lehen hau izen zana. Da, uste dut, dala bosteun urtez, Kristo aurretik bosteun urte, eta Kristo ondoren 15 menderaino egon zan, azkenean Kanariar uhartetako bizilagunak izan zienak. Bai, kobetan da bizi ziren, koba pila bat daude oraindik, bueno, Kanariar uhartetan kobak eta asko dira, eta, bueno, segun ze aldetakoak ziren, batzuk kobetan da bizi ziren, beste batzuk bizi ziren harriakin egindako etxeetan, baina, bueno... Gainera, erabiltzen zabien, kobasuluak, sukaldia hasieran zezan argixaua, eta gero logelak eta sakonien, babestuak, ilunauak, eta, bueno, babestuak ez bakarriko zandak, berua handako bebai, da kanpotik etorten zan jendien dako, ez, imaginatzen dut. Bai, baina egia da gehienak kostalde gertutik bizizien, ezin nolan mendialdera eta gutxi. Ba horiek usteko aukera izan genuen, da, bueno, egia esan... Politxa. Oso politxa. Bueno, politxa ez dakit dago zua egongo da, baina hortarako itxoin bar dugu, egin dagoen arte, haragia atara, birrindu saltza, haragia bertara, eta gero izango da, bueno, azkenean, hau dastatu, eta gofio galdarrastatua minutu batean egiten da. Etxo Patri. Gure arkumea saltzan egin da dago. Egin duguna da, atara dugu egosita zegoenean atara arkumea, birrindu saltza, eta beste lapiko batean jarri ditugu arkume zatiak, eta iragazi saltza, eta bertan, poliki hemen, oin bukatzen dago. Eta kamaratzen ezin dozuelako usainu, ez honek dauka? Benetako usai goxua. Usai goxua, bai. Gofioa galdarraztatzeko. Hemen daukagu. Bai. Lehen gofioa zera, ze gofioa funtsian da irina bat bezala. Ba, irina txigortua. Bai, hemen iten dutena, irina iten dute. Bueno, Euskal Herrian, artoa txigortzen zan, lehen labeetan da hori, hartaburua, eta gero hori, horrekin, egiten zan taloak egiteko, eta egiten da oraindik, eta Bizkaian dago itxura hori gehiago uste dut. Lehortu eta gehiago irauten du, labean txigortutako harto horrek. Hemen berdina egiten dute, baina zereal ezberdinekin, ez duzetan hartoana bakarrik izan behar. Egia da, harto asko erabiltzen dutela, eta hau da, beraien, gozarian da jartzen dute, kafesneari eta botatzeko tolan, eta oso energetikoa da. Honek ematen dira, jogurra eo nahi duzuna. Da, bexamela antzeko bat ataraten da, ez? Azkenean inleike esniakin, saldakin, edo ointxe gabizen itxen. Saltzak, asko saltzak, eta zate izut, oin, saldakin lehenengo hor induguna da, pixka. Hor disolbatu, eta orain... Kroketak edo ingo itxu jendeak honekin? Kroketak igualez? Ez dakit nire nola bakuta. Zagit, bexamela nire kroketakin pentsatzen jatelako. Hau egia da, bueno, bain, zua oin, zera plos, eta, erabiltzen dan, haragi salda gehitzen jungo gara, saltza, kasu honetan saltza, eta honek emango dio zaporea. Eta hau da, esatizu, neiko, agotatzen izuta olako kateio batean, holan flun, eta da, trinkoa. Hau janda gero, bueno, igon alzara, bitu, mendiak 2000 punturik altuenean, La Palmako artea dauzka 2000 eta 400 metro,
eta ondau Roque de los Muchachos. Eta Roque de los Muchachos dago munduko periskopio garrantzitsuenetako batzu daude, bertan, Europakoak ez da izema dauden, eta aukera, izarrak eta ikusteko, eta, bueno, leku ikusgarria, segia da handik, La Palman badau berezitasuna da oso argi gutxi dagoela. Hau da, argi kontaminazio oso gutxi dago, farolak eta oso argi gutxi ematen dute, eta altuera batetik aurrera debekatuta dago argirik. Etxeetan da, ezin duzu argia, etxe barruan bai, baina kanpoan ezin duzu euki. Eta hortik kotxean pasatzen zenean ere, luzeekin ezin zara ibili. Eta hor badau, Centro de los Visitantes, bizitarien zentroan, museo antzeko badao, erakusten dutena zer aurkitzen duten, zer begiratzen duten hor, eta, bueno, leku polilla. Joan bai gauian izarrak ikusten eta? Edo hori bakarrik ikerketarako da? Bizitak gidatuak eta egiten dituzte. Hau da, gehien bat, eta gainari gau pasero batzu, langileak horrekoak, claro. Handaukate gero beraien egoitza eroan goian. Ekarri dozun ardaua, ez? Teako ardaua, eta izarrak ikustera. Baina beraien egoitza, bueno, azkenien egoten die, barkatu, periskopio izan dut, teleskopio. Zuzenduta dago. Beitu, hau. Eta hau jarri du, oinarri bezala? Ez, hau aparte saltzen dute, eta ero hau jaten duzu... Pentsatzen den igual, saltzan oinarri bezala, da gero gisatua gainetik edo jat biesunena. Hau lagungarri moduan juten da ondoan. Era, oso, kalorikoa. Ez da sekula, pero... Bueno, La Palmara joateko moduan, da Transvulkania lasterketa egiteko moduan. Zoragarria, lasterketa gu maratu egin gendun, 46 kilometro. Jolako orduan biozu iru kasola orduan horretako. Baina gero, anoagunetan da badaude, hango bananak eta badau, zer jan orduan lasai egon, indarrik ezaizula faltako. Patatak egin da, hau ere egin da, eta oin, hau dana, aurkestea. Utzia zuen, hau jasoingo du lehenko Patri, eta ja hasiko gara ja, platera egin du, ez dela zikin, ez da bitxo. Ados. Hau, jartzen dudan bitartean, ezin dut ahaztu, eskun minak ematea Rakeleri eta batez ere Banesari, han gure laguntzen ibil izana, eta azken gauza bat, argitu behar du, ze jendeak pila bat galdetu dit, eta hori. Enitzen geratu oporretan han. Azkenengo gunean grabatzen kriston sartako hartu nuen, arroka artean 2 metrotatik buruz erori nintzen, eta ingresatu eta geratu nintzen La Palman, eta Patri bakarrik lanean, eta, bueno, buru ezurrea nolako pitxadura txiki bat, baina ez airala konpondu barrukoa, dena berdin jarraitzen duela, orduan, zeingo diogu. Hau da dagoena, eta baina ondo gozela, susto izan zen, susto ondia. Ondo zain juzotzuen gainera. Oso ondo, eta gainera esan ziaten, Txabal, katutan da ez dakite sinistezun, baina bizitza bat gutxio daukazu. Nik ez dakit hori, egia da ikusita gero nondik erori nintzen. Berez, hemendik aurrera 6. Hemendik aurrera 6, hori, ja 3 noa. Bueno. Irunua. Ez tentatu sortiei. Hori da. Hau berez, aparte jartzen dute eta hori, baina ni, plateran jarri dut, eta hemen daukazue, gure sasi antzumea, ez da lantzumea, saltzan gofio galdarraztatuarekin. Segoxua. Honek, Julenek esan dozta igual, gofio irinakin algoi dira aurten Santo Tomasetako taluak. Holan, Eusko Kanari konexio hau. Beti, nahi eta nahi ez. Hauek eskuakin apurtu behar die, eta azalda guzti jaten die, papak. Bai. Horrela guzti. Eta ja, egan Kanari da zoaz. Hau pikante eta oso gozo, A ber, arkumia. Kuminoa desegin iten da, Patri. Bai, oso biguntxo. Aergofioekin apurtxo bat, saltxakin. Gora, La Palma. Gora. Eta Kanari uharteetan, ez dakit Palman, baina biztanle asko egoten die erresuma batukuak, ez da? Asko. Eske aragoi esentxe erresuma batura, eta esangotzut nik badaukat zerikusi xa, edo, badaukat aman komunian gauzak Margaret Thatcherrekin. Zein? Margaret Thatcher... Burdinizkoa zara, bera bezen gogorra eta... Bai, burdinezko handerea. Hotza eta... Emakume boteretsua. Eta hortaz aparte, Banofi paia gustatzen jakun pixoi. Bai, Banofi paia da, platano, banana, galleta eta txokolatezko tarta bat. Txurien ingen duen, iasko denbora. Izeron? Bai. Nik genuen ez hautzen da, benetan
Oso goxua, nik gaur eman ingot, aldaketa txikitxo bat, ze edalontzi txikitxotan zerbitzatukot. Eta hau, holan ingot. Hasiko naz, gaietia birrintzen gurinakin. Hori gorde. Gero, atzo txokolate txurixas urtu nauen esne gaina arrotukot eta gorde. Eta gero, edalontzi batzutan jarrikot lehengo gaietan erdia oinarri bezala, esne gozokia gainetik, banana xaflatan, esne gain arrotua, eta bukatzeko, igual, txokolate birrindua, edo gaieta geixau, edo pentsauko. Edo batzui gauza bat, eta beste batzui bestia. Zu pentsatzen. Bueno, gofio galdarrestatuarekin tripan ja, holan, neko beteta gehatu gara, orduan hau izango da. Nik uste du, siestara joateko aitzakia bikaina hau janda gero. Osondo. Hasiko gara itxen, oinarrixa, gazta tartai eta itxen jakena, sin mas, gaietia birrindu, eta gurinak. Nik hau etxien, itxen ginunean, aspaldia robotik eta etzauenien, itxen hauen olako poltza baten sartu, eta arrabolakin, edo... Apurtu, edo... Holan apurtu. A ber... Gaur egune askoz berrexagoa da. Nik uste dala patria hau dela munduko oinarri ezagunena, ez? Eta etxean jende asko egiten duena, gurinakin naztuta, eta gainera labean bezartu aldala, eta... hainbat eta hainbat postreren oinarria, eta egia da niri asko gustatzen zaidala. Geratzen da holan, gaietak eta gurina lan gogortuta moduan, eta, kurruskari puntua dauka, eta oso goxua da, eta erresa da iken. Oso. Ez dala hore bat egiten ibili beharra kozinatu ez tozula labean sartu behar, labean sartu alda, ero ez, ez duzetan. Eta gero gurina batzuk jartzen daue urtutan, eri gustatzen jat, aurreko goixian edo bi hiru ordu lehen hau atara oskaiutik, eta holaxe, bigun ninja. Eta hor gidoia zabizen irakurtzen hortan, Julenek, basiratzen sostan, ez, gure gidoilarixak. Berak esaten dau, nik jarri notzan, ez, errezete hau presatzen da bienean, esan notzan. Nik hau, itxeotela lagunak eta etxera datozenean. Kuadriakoen postrea hau da? Zehose, etorten badi sorpresan. Hola, naskarra iteko eta hola... Ze beti dauzuzu, gaietak eta nik beti ikutzen ditut etxean, gurina bebai, banana bebai, txokolatia bebai, eta hau potua, esne gozokixan potua bebai, ez? Dulce de leche deitzen den hau. Eta orduan, ikusiko zue, 2 minututan itxendan postre bada, eta oso politxak, eraz ez dakit, sapore hona dauka. Eta orduan da kuadriakoen postrea. Kuadriakoen edo sorpresan, etxera sorpresan etorten dan, jendian postrea. Nik legunean, egon ginen duela azte batzuk gorro jartzunen, 50 lagunei prestatu behar izan nien, eta inuen bertsio bat, zuk hemen izan nuen tiramisua kopan bebai. Horrelako askarran egon zanen, erosi genduen gazta, gero arroto nituen gorringoak eta hori, eta postre hori kopetan jarrita inuen, bakoitzari berea, eta oso goxua, gaina inuen bizkotxoa erabili beharren azpikoa, inuen gaieta hauekin espekulosen gaietakin. Horrek kanelaskoak eta... Zoragarri geratzen da, eta errexea da, eta momentu batean ningen nituen, hartu gaieta azpian, gero kafe pixka bota gainetik, gero tiramisuan krema o gazta krema hori, kakao pixka bat, eta venga, horrela 50 relantzi, gaina, txirrindolaritza talde hortan, gazteak eta eskola daukate gaztena, eta etorri ziren eskua botatzera zukaldean, da, batzukan marmitako ingenuen, piperrak argitzen jarri nituen, beste batzuk jarri nituen montatzen tiramisu hauek, eta... Lana ez, ikasin zuten, gaina esan zuten, ikusi zutenean tiramisuan nola zuten, eta asko gustatu zen, gero esan zuten, hau etxean egin behar dut nik ez dakizar, da hau zerreza da itxeko. Eta, gaur egingo duen postre hau bezala, ez? Azkenean, geruzatan jarri eta jazta. Hau asmatu zen The Happy Monk izeneko erresuma batuko, jatetxe baten, eta hau izan zen txarto jarri zabelako. Utz batetatik, gaizki indako akaz bat, gero banana jarri zieten gainean, eta kombinazio gustatu inzitzaien, gero horrez negaina botatzen dute batzuk, eta hor, eta kombinazioa oso goxoa edatu zen, nilen, onantzen etorrenean ez, patata simurtuak egin behar nituela, ez? Patata simurtuak nola asmatuko ziren, norbaitek utziko zituen zutan, utziko zituen bapatean urgabe geratuko ziren, ezer urgabe, dana horre lehortuta, tximurtuta, eta emaitza gustatu eta esan zuten, ama, hemendik aurrera, egin behar dut nik hau. Eta... Denbori aurreratzeko, joango zara hau, oinarri moruan jarten... hemen azpixan oinarri. Azpixan, hori da. Gaietia da gurinana. Eta bitartean joango naz, hau eitzen da, zenbat errezeta
hasi die, akats batetik. Brownian abe bai, esaten zan, bere sukaldarixak, astu jakola legamia sartzia pastelian, eta horregatik gelditu zala laua, eta hori da, eta hortik sortu zala brownian postrea. Eta hau bai, pastelian errezetia txartu atara zan, eta orduan banana jarri sotzien geru sartian, eta sortu zabien hau. Horrekin ez du esan nahi, sukaldario, garela, kalamidade batzuk gauzak astutzen zaizkiula, ze hainbat eta hainbat zientzilarik eta egin dituzten aurkikuntzak eta izan dira nahi gabe. Zerbait astuta utzi, ero beste osagai batekin nastu, eta gero emaitzek utzi da, hau atera da, ez da egizer, eta, bueno, horrelako gauzak gertatzen dira, eta bizitzan hainbat gauzakin gertatu da. Orduan, gora despistatuak, horrelakoa bagara animo, eta bibasuek. Hori da, asmatuko zu zerbait. Hemen daukau esne gaina, eta urtu dutena txokolate txurixakin. Hori atzoin nauen, ze gero arrotzeko bide dugu esne gaina edo, hotza egotia. Bueno, brun-bruna, Niko? Bai, ontsa esmatu duzu. Vale, nik hemen, oinar, lodia nahi duzu, Patri, ero, aukitxeko, solan, trinkoa. Holan, gero, geruza danak hartza osunian koiara batekin, igertzeko daneti dagoela. Vale. Oso ondo. Listo, beste bat. Hauen utziko gerorako. Eta ontxe, bananakin joango gara. Haue bai, Kanarietako palman eta probau zinun bananak? Han, ikusi gen bitu, berria zerbait berezia ikusi gen duen. Zer? Hangoeko izle bat, hasi zen, oin kafea landatzen, kafe landarak eta hainbat sartzen, eta iaz eman zuen lehen usta txikia, oraindik txikia da, eta saltzen eta azteko ez daude, baina datorren urtetik aurrera, egon ginen ikusi genituen kafe ale berdeak, eta horiek itxoin behar dira gorritu arte, batero bi gorria zeuden, baina hori bai dela, lan artisaua, banan jaso behar dira kafe ale guztiak, banan, eta gorri daudenean, gero hori lehortuin beharra, prozesua niko luzea zen, baina, bikote batekin onginen oso jatorrak, eta, hori ikusi genuen. Bebai onginen, ron upategi batean. Bai? Bai, Kanario Uhartetan, Ameriketatik horre ekarri zuten kainabera, eta kainabera landatu zuten, ondo ematen zuen, eta sasoi batean asko gonzan, eta holako, ron upategi bate bizitatzeko aukera izan genuen, prozesu guztia nola egiten den rona, nola txikitzen duten kainabera, gero hortik atara, gero, zuku atara, prozedura guztia, eta lastatzeko aukera izan genuen, nik onartu behar dute, naizela patxar zalea ordan iruditu zitzaidan oso fuertea. Bai? Zeben batzu, baina, kantatzen errezetia momentu baten. Zigor, hau ez da gofioa, da dulce de leche deitzen danan, esne gozokia. Beraz, jarriot, gaietian gainen, jarriot, geruza bat, platanuakin, bananakin, gero, hau, esne gozokia, gero jarriko hau, akatzei buruz da gabitzela berbetan, apurat pasau ingara da, ez ginen hainbeste irabiatu bihar, txokolate zuria da, esne gaian. Baina horrela hobeto geratzen da, gurin krema puntuarekin, horrela nahi genuen. Gabiz, banofi paia berriz asmatzen, orduan, jarriko apurtxo bat hau, pasa gaietatxo apurtxo bat. Gainetik botako zuzuela. Bai, geixo hau. Holaxe. Bai, nor da? Bitu, Margaret da. Bai, Margaret. Beitu, ikusin dugu goitik Margaretek, eta hau daztatzen nahi da. Ai, sorry, Margaret. Ezingo da izan, ez. Hau, Patriziak eta bio jango du. Ja, it's okay. Hala, ondi bili. Igual, ouija batekin edo beto, platano batekin baino, baina, zuretako hori. Zer jatorra, Margaret, ze mala letxea zeuen, Horretan be, ematen gara. Hau da, gure banofi paia edalontzi txuan.